Erreferendum bidez erabakitzea posible egiteragoaz. Horixe da zentzuzkoa. Gure bizitzetan eragiten duten auziei buruzko erabakiak hartzea. Eta nola ez, gure lurraldaren etorkizun politikoa bertan bizigaren herritarrok erabakitzea. Burujabetzarako bidea kastel bat eraikitzea bestalakoa da. Prozesua sostengatzeko prest egongo den oinarri zabal bat behar du. Zenbat eta sendoagoa izan oinarria, orduan eta errazago itxiko zaio orekari, eta orduan eta altuago iritsiko da taldea. Oinarria da arrakastaren bermea. Gure eskuk eta Euskal Herriko alor anitzetako hainbat eragilek, erreferendumaren aldeko sinadura bilketa bat jarri dugu martxan. Herritarron gehiengoak erabaki nahi duela ikustarazi, eta gehiengo hori burujabetzarako prozesuan inplikatzea da gure helburua. Kastelaren oinarria jartzeragoaz. Instituzioek ere badute beren egitekoa. Herritarron borondatea arautzea eta bide ematea. Horregatik, bildutako sinadurak eskutan, Euskal Erakundeak interpelatuko ditugu, erreferendumak egiteko ahalmen osoa beren gain hartu, arautu eta garatu dezaten. Eta zein da oinarri hori osatu nahi dugun herritarron egitekoa? 11gara.eus webunean sartu eta erreferendumaren aldeko manifestua sinatzea. Eta horrekin batera, kanpainaren eskumuturrekoa eskuratuta janztea. Gure konpromisoa publikoki adieraziz, ekimenari ikusgaitasuna emateko eta finantzatzen laguntzeko. 11 sinaduren erronkari eutsi eta inguruko 11 lagunek gutxienez manifestua sinatu eta erronkarekin bat egin dezaten saiatzea. Eta eraikitzen ari garen oinarri sendori ikustarazteko, Uztailaren 3an Bilboko areatan egingo dugun mobilizaziora joatea. Eskuratu konpromiso txartela 5 euroren truke. Zenbat izango garen jakinda, segurtasun neurriak egokitu ahalko ditugu. Eta mobilizazioaren gastuei denon artean aurregin. Indarrak batzeko garaia da.